egin dugu, eta gabonak arte joka dauzkagu. Oso une garrantzitsua da Jesusen jaiotza eta etorrerarako prestatzen ari gara. Orain jainkoari gure eskerrak emango dizkio. Datozela beraz 5 urteko ume. Eskerrik asko, jauna. Ikastolan gauza asko ikasten dugulako. Eskerrik asko, jauna. Lagun on asko ditugulako. Eskerrik asko, jauna. Eskerrik asko, jauna. Familiarekin gabonak ospatuko ditugulako. Eskerrik asko, jauna. Eskerrik asko, jauna. Nire gurasoek asko maite nautelako. Eskerrik asko, jauna. Ondoren hitzaren liturgia antzerki baten bidez entzungo dugu. Bigarren mailako Jesusen jaiotza nola gertatu zen antzezpen bidez erakutsiko digute. Mesedez isiltasuna mantendu, amaieran txalo zaparrada batez eskertuko diegu. Antzerki honen bidez Jesusen jaiotza nola izan zen kontatuko digu. Espero dugu zuen gustukoa izatea. Jose eta Maria Nazareten bizi ziren, baina beren eragina ziren erronda egitera. Bidaia oso luzea zen eta guztiz nekatuta heldu ziren ostatu batera. Joan
gure dugu jaudari. Hasiko den urte berrian pertsona arduratsuak izaten laguntzen eskatzen berri